Bueno, gaurko errezetak, azkenien pixkat, zirikatzeko izan zen hasierrei deitu nion da, goizuetan, Durangon bezala, sapua dituk. Eta sapu herria Durango, goizueta baita. Eta sapuak ez ditugu, baina hemen igelankak lortu ditugu. Eta ingo dituguna da, hoxe, igelankak Zudaireko erara. Azkenian, Euskal Errezeten artean, hemen Euskal Errezeta zarren artean, hainbat daude, ni egon nintzen behiratzen da, ranaz. Lehengo, gaina agertzen da, gaur egun saltzen dituzte izostuta eta ja zurituta eta garbituta hori, baina hemen asaltzen du nola garbitu, eta daude, Zudairekoa, baratxurikin, tomatekin, arratxapea erara, bearnesa, saltzan bigarrena, tutelako erara, pila bat errezeta, eta pulet, pila bat, eta ja, urrengoa, karakolak. Parraskilloak ere multzo berdina sartzen dituzte. Eta hoxe ingo dugu errezet bat, azkenean izango da, oso ohikoa da jatia holan, alajillo esaten da, baratxurikin, frijituta bakarrik, baina hemen ingo dituguna baratxuri pixkatekin frijitu, gero ardotxuri pixka botako diogu, eta hor utziko ditugu gozo-gozo iten, eta ingo duguna tomate saltza bat, kipula baratxuri eta tomate latakoekin, eta gero pipermina baita, espeletako piperra botako diogu, gainea botako dugu eta saltzan jango dugu. Listo, arreza, eta goxo, nik egi esan, Frantzian egon nintzen 20 urte euskanean, da hori hoxe, indala 23 urtero probatu nituen, eta hoi asko den antza hartu nien. Ni behin probatu izan ditut aspaldi gainea, eta hori tankera hori hartu nien, ez, goi askon aragin. Ez dauke holan, hoi asko txikia, baina. Gero diferente izango da nola prestatzen, ze formatara dauden inda, ez? Baina gaina hori, hoi asko bada goitxura holan baratxurikin da hori zaten dela holan jatiana, eta nik uste dut antzeko geratuko dira. Baina, prestatuko ditugu eta gero esango du berzen mozatea dien. Sardotegian tokatuko zeizu sukaldean sartzea, ero ez da urbiltzen gehiagi? Bai, azte burutan eta sukalden aitzen ez gehien bat. Gehiena parrillan, txuleta egiten, baina esku bat bota bada tortilla egiten edo zin gauzatan, sartzen ez. Kipula txikitzeko, inungo arazoik ez orduan. Bez, problemik ez. Bale. Saiatu bintzat ingo nez. Kipula zueko antu, ingo duna da, aurrena jarriko dugu tomate saltza egiten, eta gero ja igelekin da jongo gara. Epatu du, pelota kontuak eta gero atako ditugu, zu pelotari zinenekoa, baina, balena, ipatu du pixkat botilleroa, nik uste botilleroan lana erdi astuta da, hola, ez da gehiagik hitz egiten, eta bere garrantzia baukat botilleroak, ez, pelotan munduan. Hombre, ni beti esan izan dut hori, ez, beti barrenen donak imardula hori, jokatu gardula, ez, baina, nik uste momentu puntualetan, ongi etortzen dela botilleron launtza, ez? Nik suerte izan dut, beti botillero edo gehienetan jo nitzela, anaiakin, ez? Eta, aldea, ni beti esaten duen, ez? Aldea ongo da izatea Barcelonako entrenadore edo beste ekipo bateko entrenadore, ez? Aukeran beti hobeto Barcelonako izatea. Beti hobeto, nik hortan suerte eukidet. Eta hor garrantzitsu izango da, ez? Zuko esan duzuna, anaia, botilleruak ondo ezagutu behar du, ez? Pelotaria. Bai, hori da, ez momentu askotan nabaritzen zu, izautzen bat ongi nabaritzen zu, kanpotikan nola da hon, ez, urduri o lasai edo. Askotan sensazioa guk barrenen gaudenen jokatzen eta, igual zu guztezu lasai zaudela, baina kanpotik ikusten zu azeleratuta idela, ez, aizala. Eta hori da, ez. Hau zen nahi zu txikitzea, puska txikitan o nola? Juliana, fin, normal, segero birrindin gu, saltza iteko izango da, eta orduan lasai. Eta hor, nun sufritzen da gehiago, ja urteatzu badamazkizu hor botillero moduan, barruan ero kanpoan? Igual kanpon, ez. Nik uste barrenen azkenen hasieran egontzen ezake oso urduri. Bai? Baina, gero ja behin... Behin partidu hasitata, ez? Bai, behin jokatzen hasten baldin maza, nik uste ez dela zeikan, ez? Ja nerbiok eta jo honitien die, edo, sensazio behintzat ala eukitzen zu. Baina, zilean zaudenen berriz, tensio hundi egoten da, ez? Nik esan duan bezala, nahiak normalen gauzak ongi ditu, eta, txapel asko irabazi izan ditu, eta partidu asko, eta, gutxio, sufritxu izan duet, ez? Eta niko lasaia dela, ematen du kanpotik zuran, ez da baude beste pelotari batzuko lan pixkat, ez? Ero ez? Nik uste lasaia, azkenen batzuk beste baino lasaia, ez? Lasaia baino gehiago, nik uste daukila
nerviokin ta jokatzen badaki. Beti ez, baina bueno, badaki, ez? Azkenen nik uste momentu diferentzia pilotari batzutatik momentu klabetan hor daula, ez? Jakitera presio horrekin jokatzen, ez? Nik uste diferentzia ondia daula, eta nik uste naia birtude hori badakala, ez? Eta zierre bazeuken birtude hori? Ez, nik alderan zitregi esango izut, igual momentu zaietan, erreixena izaten da, atetzen zeanen biktima bezala jokatzea, ez bestea favorito denen, lasaitasun horrekin jokatzea, ez? Eta nik uste, alderantziz tokatzen zenen, zu favorito eta bestea biktima, niri gehiago kostetzen zian situazio hortan jokatzea, biktima bezala atera eta bineo, ez? Zuk hortan benteja izan zen, zure aurreneko botilleroak eta gente, esan dezagun pelota munduan, referente batzu zienak izan ziela, ez? Bai, hasi nintzen lehenbiziko zeakin, Ladiz Galartzakin, eta gaina Ladizekin eukin un aukera, hori ez botillero bakarra ez, entrenamentu guzitan, berekin joten itzen, eta asko erakutsi zian ez urte hartan, eta gero Julian Retegire euki izan dut, azkenen buruz-buru daun piloterik undin izan du da, ez, edo bestelare historien izan duen piloterik, hoenetako izan du da Julian Retegi, eta izan ikasteko aukera undia izan dut. Eta botillero izaten ikasi behar da, edo... Baitare, nik uste gauzuzik ikasi behar diela, ez, azkenen lehen esantzun bezala importantena ezagutzera barrenen zurekin diona, ez, pilotan jokatzera. Eta gero, azkenen dia momentu puntualak, lan psikologikoa baino gehiago, igual ikustea, batek jo ardunen pilota, kontrarioan non kolokatzen den, zera puntual batzuk, ez, igual, buelta maleze lezakena, tanto batzuri, ez. Die gauz puntualak, igual zu konturatzen ez zena barrenen jokatzen izanen, kanpotikan ikusten dianak, ez. Egia esan hor, ez kanpoan eseita da baina pertsona, igual gauza beste modu batera ikusten die. Beste forma batera. Gero kanpotik ikustezuna, barrutik itxera zaila izatea, ez? Baina nik suerte izan dut, anaia gabildade hori eukidula, gauzak errexiteko, ez? Eta kasu egiten zizun? Eta eite dizu kasu? Nik uste ez, beti, ez, garbi dago, ez? Batzutan berak pentsatuko gauza bat, nik beste bat, ez? Baina, normalen beti horre, botilleru ikusten da beti itzeiken, eta beti pelotari holan, bai esaten. Igual pentsatuko du paken ezteko. Baina, inoiz ikusi holan, esaten ez esatek, ez, hola ez, da... Hombre, nik ikusi, tokatu izan du naiz, urte asko izan du naiz anaiakin botillero, eta ikusi nire ondoko hori aserretzen askotan, nire aserratu izan du naiz anaiakin, eta anaia nerekin, bai, ez, izaten diela momentu batzuk tensio handiko, eta zu kanpotik gauzu bat ikustezu, eta barruko beste bat, eta zaila izaten dira, momentu zailak izaten dira. Eta hor zuk esan duzu, hor ikastaro matintzen duen psikologo eiteko, ze hor psikologo izan behar da batez, Bai, pixka bai, ez. Azkenen da momentu, askotan kanpotikan ez situazioetan, ez dakizu ze esan, ez, igual egun txarra akala, ez dakizer, zaila izaten da, ez askotan. Pelota badauka, faktore psikologikoa asko da, asko. Bi aldi zaiatzen zen mosten txapainan, da txapa ematezu bitan, da hortik aurrera, hirugarren estia botako bat. Beldurtu jentzen. Nik horregatik esan dut lehen, nik beti jartzen dut ejemploa, niretzako azkenek urtetan izan duen bi pilotariko genak, ez, nire anaia eta hiru jona, ez. Izan duen pilotari, gauzak igual oso geizki joan zaizkienak, baina momentu klabek izaten dira, beti partidu guzitan bi hiru tanto, eta momentu horietan beti jakin izan duenak buelta ematen, eta hori gutxin eskutan da. Hori, kalidadia. Hori da. Eta gero beste, eta asko ikusten, oinak gaur egun ez da ikusten horren beste, baina garai batean ematen zen masaje hori, hanketan ematen zena beti hortan, eta zertan egin da. Horrek balio aldu zerbaitetako. Oainet batzutan ikusi zen du, batzuri ez, baina nik... Hori Julian Retegi oso... Niri izan du eta niretzako kaltetako, ez du azkenen tanto bat itjezunen tensio bat nekatuta eta eseritzen zera zilean, eta nahi zu inorrek ezerrez esatea eta lasaion. Eta momentu hortan bat astera hau eta hori, eta ez dakizen nire ustez kaltetako. Ez que nien gaina launa euskat fisioterapeuta dienak eta berak horrek ez du zertako badio.
hartuta, muiu, eta Julian reti bazan bat, eta, bueno, gaur egun ez da, oraindik semiakin da. Baita, semiari egiten dio. Eta lehen oitxuna hundia bazan, ni oroitzen naiz, Josean Tolosak, eta buruz burua itzen zienen, eta igual, deskanson, aldageletara sartu, eta igual masagistak ematen zien momentun, masaje bat hanketan soltatzeko, hori, azkenen gorpuz bakotxa diferentea da, eta... Eta hor, pelotarik, asko egiten duena botileroa da, agian beste enratxa eta pixka gelditzeko, horre ustart, eskatu geldiuna, hori pixkatoin mugatu indute, ez? Bai, mugatu indu, ez? Nik uste lehen hor baza bat, edo, bai, estrategia bazan, ez, modu bat. Daz, lehen zazkaten bost deskanso, nola dauden telebizkantzako bi deskanso, dituzte 3. Eta guain ja mugatuta zaude hartzera deskansorik moztutzeko, zertik ero tokatu litezke, tanto bat beharrak azula eta deskansoik ez. Nik uste alde hortikan, nire ustez okerrerako izan duela hori, ez? Baina, bueno, azkenen telebistak gainitzen dut, baina, egia da baita, ez, telebistei esker, kirol batzuk horre egia, pelota telebistan hasi zienien botatzen, eta, frontoiak eta aldatu izien kolorez da telebistan botatzeko, eta hortik, indarra eman zion, egia da, telebistan estena agertzen ematen du ez duela, ez dara existitzen. Eta, bere alde honak bauzke baina. Dudik, alde honak gehiago dazka txarra, baina azkenen, izan du da, ondela urte batzuk ikusten zien telebistan finalak. Eta, oman pasatu gazten 2-3 partidu ikustera, eta azkenen, hoi hartzun handi izaten du, eta bai ume aldetikan, gaztek afizio hartzeko, eta gaineko azkenen beti futbola eta balonzesto, eta betiko ikusten da. Ni nire seme alaba pelotari izateko. Etxean ningu dutelo beti, eta... Gaur egun, kirolari profesionala izateko Euskal Herrian, da kirol hobenetakoa, nik uste dut pelota dela. Diru aldetik ez da futbolista bat, baina, bizitzeko modun bai. Eta etxian loiteko aukera izatea, gauza handia izan behar da, eh? Bai, bertan bizitzeko aukera daukizula, eta itxetik bertan iteko lan bat azkenen. Hori bai, gero iztari izan behar da bai, hor pelotari guztio zer zait. Iztaria gero entrenamendu mota bai. Lehen egia zan, ni debutatu nuen eta pilotari gehienak iztari ziren. Oain ikuste gutxi. Gutxi, ez? Baina ni debutatu nuen eta desente ginen hori iztarik, eta, bakizu, egizeko den baietzen zenen, bestuarietako konversazioa, ez? Hoize izaten da? Hoize izaten zen, ez? Baina, eta hori, bestuari zaipatu zua, pelota bauka hori polita, ez? Zu egonantza partidu guztia arerioak gine muturka era bat esateko, eta gero aldagela berdinean, eta hori kirol bakarnetako izango da, ez? Hori esaman, unik uste ez dela izango beste kirol bat, hori kontrarion aldagela berdinen zetzen zen. Aldatu, tako prestatu, eta gaur zure kontrario dana, horren aztaukeran elkarrekin. Hori da. Entrenatzen, elo jolazten, baita, ez? Ez da oso deporte berexia da alde hortikan, ez? Jende asko harrituta gelditzen da alde hortikan, ez? Eta horre botilerua entrenamendu dara eta juten da baita, gero? O bakarrik botileroan figura bakarrik partiduan agertzen da? Hombre, ni lehen adibidez joten itzen, zertikan entrenatzen nun berekin, hori, nola pilotarian itzen, berekin entrenatzen nun, eta, alde hortikan, beti elkarrekin iten gunun, ez? Baina, generalen, botillero gutxitan joten die entrenamentutara, ez baldin bada final bateko entrenamentu bat, edola. Oinatzen botille, oinaz bengoetxean botillero adibidez, denatara, edo gehienetara joten da, bere lehen guzua. Entrenamentu guztia. Ora bai. Nik uste, ez da egit, igual garrantzitsua izango da hori baita, ez? Ez da egit, ez da egit, ze puntu bilarte, ez? Nik uste, bakoitza nola, denez, adibidez, ni bakit oinatzeri gustatzen zila hori, ni anaiakin beti joan izan du naiz, botillero lan aitea baino gehiago esparrin lan aitera, ez? Berekin entrenatzea, gero beti izketan aitzen zera hori, ez? Entrenamentutan, baina. Hori jarritzen zu baina pelotan. Ibiltzen, udaran eta ibiltzen. Udaran pelatu zu zerbait, ez? Bai, elkarte bat sortu genuen hori, pilotari batzuk upel pelota elkartea, eta udaran partidu batzuk jokatzeko, ez? Azkenen bizi guzin hori indegu, eta gustatu jentziu. Eta oain goa gaina, oain joten zea partidu politia egitea, eta ongi pasatzea, ez? Diferentea da, profesional mailetako... Baina beste pelotak eta beste batzu izango diferente, azkenen pilotak eta gaur egun ibiltzen den materiala profesional mailan ikusita, nik uste asko aldatzen nahi dela, ez? Zuena gehiago, espektakulo eman... Partidu izaten dira, espektakulo eman, saiatu partidu politia egiten jendentzako,
Eta, bueno, eta guke albaldin badu, ba, ongi pasatu, ez? Azkenen... Baina hori bilatuko zuen pixkat, ez? Espektakula, jun, ez izatea Noski, bai, hainbeste aseguratzea, gehiago, ba... Noski, zerbait espektakularra, ba. Azkenen jenderi gustatzen zio, ba, tanto gaurren ikustea, partidu mugituta, bai, hori da. Eta, bueno, hortan saiatzen gaz, batzutan okizio dokerra, baina saiatu bintzat hortan ikin gaz. Lehenko nian lagun batek izan zian, komentatu nion zu etorri bat zinela, eta esan zian, bai, Asier Olaizela izan zen, lehenko erako azken aurrelaria. Hala, ba, pixka botian eta jolazten zuenak gaur egun, ba, honek konparatuta danak gehiago izaten dela, ba, airen eta ez da izer da. Bai, Asier izan zen azkena, ba, lehenko erakoak hor, txapagainen moztu eta botea eta... Bai, lehenko bitu kasualidade, baina lehenko asteburun hori partidu bat ikusten anaiakin eta hori haitu inan komentatzen, ez? Lehen adibidez txapelketetan, berdintzeit, faioa baldimazion kontrarion aurren edo atzen, gu kapaz ginen, ordu terdion barba ginen irabazteko partido, atzera joka, atzera joten, eta lehenko asteburun ikusi genuen partidu, jokatu bat zuen, atzera joka, partidu aurrateko zuena, baina gaur egun ematen du, ez dakit, zea bezala, imarrazula dena rematatu eta dena aurren jokatu, eta alde hortikan asko aldatu dira gauzak, ni bakit jenderi gustatzen zila aurreko jokua eta rematatzen nirire bai. Baina, bueno, nik uste baduela momentuk inlitezkenak bi gauzak, ez? Ni pala gustatzen jolaztia, eta ni segun tantua partidua nola da, zuk esaten zuena. Dan atzera bota behar bada, dan atzera... Lehen hori normala izaten zen txapelketa, binakako txapelketetan, ez? Baina, oin ematen du, ez dakit, galera zita, bale, bezala, ez dakit. Asko aldatu dira gauzak, asko. Bai, zuk esaten, zuen maia, zuek ibiltzen zaten moduan, jute, espektakula ematen, da horra hurrian askar bukatzea, eta pixkatea hori, bai, baina... Lehen izaten zen espektakula fiestatako partidutan, udaran. Txapelketa saiatzen zen jende irabazten, nola doala irabazten. Hori da. Eta guain india aldatu gauzak. Bale, bueno, hemen azalduko izo pixka platea zein duen, ikusi zuen, hemen jarri du tomate saltzaien, baratxuria txikitu, kipula, pixka terregozi, tomatia bertara bota, txiko hemen 10 minutu ordu laurdenero egosten, etxian hau, oso nahi bazu ordu erdi utzi, hobeto. Eta gero birrindu ingo du, eta gero gehituko diogu. Eta hemen oin, igelan hanka badauzkate, gelatina antzeko pixka daukate, indituguna pixka gorritu baratxuriakin aurrena, ardo txuria, eta honek bere gelatina botako du, estalingo du tapa jarriko diogu, eta suabe, goxo, boixe, tomatia tardatzen duena egiten, ordu laurden, utziko ditu hor pixkanak egiten, eta gero, birrinduko du tomatia, horra pixkat gehituko diogu, eta listo, jateko moduan. Baina horrela, esaten dana baratxuriakin eta jateko, horrela ja ondo frejituta jateko moduan egongo lirakete. Baina, bueno, guk sudaireko erara ingo ditugu eta sudaireko erara tomate saltzarekin, orduan itxoin pixkat. Nola botatzen duen, holako gelatina antzekoa ematen dolan pixkat, pilpila antzeko bat atatzen da, hemen? Bueno, hauek listo daude, eta tomatea ere induguna da, birrindu, gatz pixka bota diot, azukra botako dio pixka, zebakizue, azido puntua izaten du. Eta esan bezala, espeletako pikantea ustetzen duzu? Pixkot. Asko ez, pixko bakarra. Pixkot, ez? Goizutan pixkot. Pixkot. Izan guk hemen maia lehen. Ja, falta, gainera, bueno, juten da zuenera batzutan, ez? Eskuminak, hemen gure partez. Arek, erakutzi ziren guri pixkot, eta... Bai. Ja, astu izizkiu, baina genuk hemen repertoria... Iztegi bat, atara berrekan duen, euskera goizuetarra euskera. Euskera gori du, ez herri guzitan diferente itziten du. Baina goizuetan badaukazu, hola... Niko... Ni lehitzan bizina ez da esaten diate, kantatuz itziten dula. Bai, Doinu ematen dula, bai. Ba, horrek gertu daude, bata bestian, dik? Bai, baina oso diferente itziten du lehitzan da goizuetan. Bai. Ez duke... Gaina, bitu, eta lehitza badauka horre berrizitasun hori. Lehitzan dot esaten da. Eta dot bizkaitik, bizkaia gut dot esaten dugu. Eta hori beti, beti ni harritu izan du, hori abel eta entzun du, eta dot, eta oinatzege dot, eta ni
aurreneko aldiz hori Bizkaitarra alda. Eta ez, gero kontatu naiz. Ola itzeiten da, bai, leitzan. Leitzan, bueno, bau hemen patuko du, suabe, gozo, egin. Hori ondo da, ez? Hori ongi esan. Patu. Baina patu zela patu, o utzi... Bi gauzak. Bi gauzak. Bi gauzak. Orduan, kontestuen arabera, bat ero bestia. Hori da. Alderrebezak, gero Bizkaitarreta esaten du, baina... En fin. Bueno, bau badago. Eta gero Hernania lanea. Hori da. Zer, bueno, Hernania itzan, lanea juten zara, ez? Lanera Zagardote dira, eta listo. Aimara gertzalda, handik. Tarteka agertzen daula faltzea eta. Afaltzea. Hori da. Lana, anaiak dana. Bo, eta beste anai ibiltzen da, zuen... Anai zarra etortzen da bai batzutan. Hora argazkilaria da, baina tarteka laguntzera etortzen. Etxikoak oindik tokatzen zaie, Hombre, negozioa. azkenen holako negozio baten ikuste bai txeko jendekin eta... Bai. Eskua beti behar dela, ez da. Gaina, zuk esan duzula, lan puntuala da, sagardotegikoa, eta baina tokatzen danean... A tope. Tope. Bai. Hor larumate, oin gaina larumate guardiak izaten dira. Bai, oitxura. Guk 14 urte da mazki usagardotegin, eta aldatu da hori asko, ez? Lehen izaten zen, asteburutako izaten zen larun bat gaba, eta, bueno, gero eguerdikoa, nola gabetan etzen tokik, eguerdine, bai, ez da alderantziz. Azkeneko urtetan, eguerdia, eta gero eguerditan nola tokik ez da, gabera pasatzen da jende. Baina aukeran jendiak aurrena, claro, egun guztiko parranda, ez? Ba, jendek hartu du oitxura hori, eguerdin etorri, poteo pixkotin, eta gero bazkaltzera sagardote dira, ez? Eta gero, aspertu arte, edo gorputzak aguantatu arte, ez? Bai, parranda potenteak egoten dira. Bai, potente. Bo, zuenian azkenean, herritik badaukazu paseotxu bat emateko, eta... Bai, hori badeko ona. Bai, jende goitxura handia duki, seguraldi ona baldin bada, guain autobus zerbitzua bado sagardotegi guztitara Hernanitik, baina oitxura badu jendek euraldi onak inta, goinez joteko, ez, Hernanira, azkenen 10 minutu dira. 10 minutu, hori esan ez duen, dana lixu-lixuan. Baina pozik joten dieta. Bai, agian 10 minutu zuenera joaten, baina buelta pixkaten luzatuko da, 20 minutu. Zesio. Bueno, hauek badaude, plater batea bainatako itxu batzuk, ni suposatu dau, eta izu, normalen gauzekin razioa zenbat izaten den kontrolatzen du, baina igilan hankak bakoitzak dozen erdi barko ditu gutxinez, zenbat izango dio honak. Honak txoritxikik ematen dute, ez? Hola, jarrita. Hori bakarra jateko dozen erdi. Ez dira bakarra jateko, hau la hoxe. Lehengo plater modun beste zerbait, jo. Hau izan alda, final bat irasita gero, festa ite ospatzeko. Ospatzeko platera, erra. Hor, bueno, zuk binakako zenbat final dauzkezu? Bi. Bi txapel eta gero festa gongo zen, herrian, zehietan, normali izten da, sagardotegi bat hartu, lehenbiziko irabazi gununen mintza, bai ez, urte esentezen goizutan hori, profesional mailatan etzela irabazi deuz, eta bueno, egun berdinen ez, egun berdinen ingunun, gaina tokatu zion guri finala Logroñon, eta bueno, bueltako nafaldu bizko bide, minio gero handikan egun batzutara, frontoien 500 gehiago laun bildu ginen. Bai, eta herrik intziun hori, ni Fernando, hori bi arrengo zen, Fernando goinekin irabazi nunen, hori, intziuten omenaldi txiki bat. Txiki ez, guretzako handia izan duzen, eta politxa, oso politxa. Hortan biok berdin zabete, Fernando Goñi hor hostelitza munduan, zer dauke munduta, Fernando? Dauki, hotel antzeko bat, dauzka logelak eta gero jatetxeare, bai, eugin. Bueno, hemen dauzkazue, igelankak Zudaireko erara, Sapuerriko sapo bati preparatu da, Durango Sapuerri da. Zuei zapoak zaite. Hori ez du sekula ditu, ez? Zapok eta hola deitu, baina zaporri, guri ez dut esaten mintzat, ez? Bai, Durangon Zapoerri deitzen diete, eta bueno, baina ez dara txartzat hartzen, gehiago da, gaina hori rugby taldea baduke, igel batan ez da izan, eta izen asko erabiltzen, Zapoerri. Nere ustez da, oandela urte pile bat jartzen ziren izen goitik, edo herriri edo jenderi, eta bueno, azkenen nik lehen komentatu den bezala, goizutan adibidez urtero festatako jendean kamisetak eta gehienetan, beti zapo baten dibujokin izaten, osak ez dela... Zer hau nola jaten da? Zuk bere gunean jantzen dituenen, nola eskukin, Guk era diferente, era zetu ginitu, baina nik uste hola
telebistan da, ez? Hala pixko txugun. Baina, hau, atara ezkero lan pixkat hemen dimoztuta, txoitik birigarroko. Badu antza, zeana? Oiaskoa. Oiaskoa, testura eta. Zaporia ez dauka, hola. Zapore berezi bat ez du. Ez. Oiaskonta tipora. Goxua da. Haizue? Txaltxa honekin da. Hori da. Bakizue, esan behar nizuen, hauek garbila koipe gutxita, baina gero, saltza kontua, gero ogila tartian noten da, eta busti, eta... Tarteka, imarra, hola, gustora. Bai, kirolaria, bai, baina, bueno, oine zaintzen zara indik janan kontuk eta kirolari zinen noski? Bai, zerbait bai, saiatzen naiz pixko, gaina beti gustatu izan duzit hori kirola itea, osea, eta oitxurak hartuta, ja berezko. Bai, ja beti oitxura hartu zut, eta nik gaina egunero naiz eta guain gutxi hori, egunero zehose kirola imarra dakat, bizi guzi oitu naiz kirola iten gaina aparte gustatu intziela, eta zehose imarra dakat. Saiatzen naiz bintzat pixko, zehose zaintzen. Bueno, aurreneko errezeta badao, eta txoritxikiak aipatu ditugu, eta horiek, bigarren errezeta.